Egunon, ongi etorri magazinara gaur apirilak 20, asteazkena. Saioa jeregi izanen dugu gaur elkarrizketatu eta bera Aralar elkarteko kidea da eta ludopatiaz solastuko gara haien urteurrenaren harira. Baina lehenik eta behin, has gaitezen betiko edukiak ikusten. Efemerideekin hasiko gara. Apirilaren 20 zen, baina 1476an Enrique Hirugarrenak Belaguako gotorlekuak bereganatzeko agindu zion Gipuzkoari. Egun berean, baina urte andana bat beranduago 1808an Fernando Zazpigarrenak Espainiatik atera zen Napoleonekin elkarrizketa egiteko Baionan. Napoleon erori arte ez zuen itzultzerik izango. Apirilaren 20an ere, 1889an Adolf Hitler jaio zen Braunau, Austrian. 1929an diktadurak aurrez Madrilekoa bezala Bartzelonako unibertsitatea ere itxi zuen, ikasleak gero eta aztoratuago zabiltzatelako. 1982ko apirilaren 20an Londreseko Wembleyko estadioan tributoa egin zioten Freddie Mercuryri. Queen taldearen gainontzeko kideek hartu zuten parte eta George Michael, David Bowie, Annie Lennox, Lisa Stansfield, Paul Young, Guns N' Roses, Elton John, Robert Plant, Metallica eta Seal ere izan ziren bertan, beste batzuen artean. Goazen lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur apirilaren 20 da asteazkena, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 2 urteren ondoren gaurtik hasita maskara ez da derrigorrezko izanen barnealdetan. Osasun zentroetan, zentro soziosanitarioetan eta garraiobide publikoetan izan ezik. Aurtengo maiatzaren bateko lab sindikatuaren irakurketa eta Nafarroa garaiko mobilizazioak aurkeztu dira Iruñan. Kultura departamentoak 906.000 euro bideratuko ditu arte eszenikoen eta musikalen 3. sektoreari laguntzeko. Gelbentzu kaleko zinema zarren eraikina hustu dute Iruñan. Pasaden larunbatean okupatu zuten Arrosadian dagoen eraikina Kontseilu Sozialisten egoitza gisa. Berriozarko etxe bizitza batean bere aita labankadaz erasotu ondoren ihes egin du semeak. Iruña herrian bizikletentzako 10 azpiegitura eraikiko dituela iragarri du Nafarroko gobernuak. Apirilaren 23tik maiatzaren 21era Nafarroko goma gaineko 4 bider 4 sokatira txapelketa jokatuko da. Lehen hitzordua apirilaren 23an izanen da Lekunberrin. Iruñako Bortza auzotan negozio gazte eta ausartak estrenatuko dira aurten. Aurrentzako antzerki testuen 31. lehiaketa deitu da. Uztailaren 4an amaituko da lan original eta argitaragabeak aurkezteko epea. Baztango geroa baiek zenbait adierazpen egin ditu erdiz eta hatxa harrobi buruz. Eta orain agendara pasako gara. Gaur Txantreako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan elkarrekin irakurtzea, aurrek Brief Braf Bruf jaialdiko alegiazko azokan lortutako hitzekin egindako ipuin ederrak irakurtzen ahalko dituzte. 60 ipuin zoragarri baino gehiago jasotzen dituen aldizkariaren aurkezpena eginen da. Ipuin irabazleak Miren Aixein, Mikel Santos, Belatz eta Patrick de Blasek sortutako irudi originalak izan dituzte. Gaur ere Milagrosako Zibiboxen 11etatik 12:30 Lego piezekin eraikuntza lantegi librea eta fantasiazko mundu bat egiteko aukera izanen da Aliziaren tamainaren araberako hainbat eszena sortuz. Apirilaren 29 arte Txantreako liburutegi publikoan erakusketa egonen da. Denboraren kapsulak, liburuetan aurkitutako objektuak, Ana Liluren eskutik, liburuen barruan irakurleek ahaztutako edo apropos utzitako altxorrak agertuko dira. Maiatzaren 8 arte, Milagrosako Zibiboxen eskuz esku, kodo kon kodo, Hegoalde ikastolako ikasleen arte lanen erakusketa egonen da ikusgai.
Azkenik, maiatzaren 12 arte, Iturramako Zibiboxen irakurketa taldeak egonen dira, irakurketa errazteko taldeak. Irakurketa errazteko taldeak integratzaileak dire. Hilean behin biltzen da eta hainbat gaitasunetako jendeak parte hartzen du. Irakurketa errezera egokitutako irakurgaiak erabiltzen dire. Gafas de escribir eta anfas erakundeekin elkarlanean sortutako ekinbidea da. Ikus ditzagun orain egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Musukoi agur esan 23 hilabeteko bete beharraren ondoren eta 8.000 isun ondoren Nafarroan. Hau estalkia nahitaezkoa izango da garraioetan, egoitzetan eta osasun zentroetan. Volkswagenek ez kentzea erabaki du eta enpresa eta negozio gehienetan voluntarioa izango da. Argazkian Raúl Rocha eta Toni Escribano, osasuna magna, areto futboleko derbi Nafarran egindako erasoan. Eta titularrean, derbi kitzikagarria. Aspilek puntu bat erreskatatu du osasuna magnaren aurka. Beste lerroburu batzuetan, Feijoren izua Mañuekoren kargu hartzean. Kritika ugari Pepeko buruzagiari boxekin egindako itunaren argazkia saiesteagatik. Puigdemont eta Junquerasek estatua salatu dute espioitzagatik. Pegasus kasuak Sánchezen sozioen artean deskonfiantza areagotu du. Txirrindularientzako 10 bidek Iruñerria konektatuko dute. Ta azken lerroburu batean, Nafarroako elikagai esportazioak 40% handitu dira, 5 urteetan. Pasa gaitezen Diario de Navarrara. Enpresa handiek maskara mantendu dute Nafarroan osasun irizpiderik ez dagoelako. Milaka langile publikoak barne, gaurdanik zer egin behar duten jakin gabe. Argazkian bizikleten mekaniko bat eta titularrean, bizikleten mekanikoak bilatzen dira. Azaltzen denez, sektoreak ez ditu profesional aski bizikletan dagoen boomari aurre egiteko. Bertze aldetik, errentaren adierazpena gaurtik egin daitekela jakinarazi du egunkariak. Eta azkeneko titular batean, Errusiar armadak ia ezin du aurrera egin bere inbasioaren bigarren fasean. Ukrainak entzungor egin dio Putinen bigarren ultimatumari eta Mariupoletik joateari uko egin dio. Gara egunkarian zer berri, lerroburu nagusian, Madrilek ez du onartzen independentisten espioitza. Otegi eta Iñarritu epaitu eta Pegasusen bidez espiatu dituzten politikari katalanak Europako auzitegietara joko dute. Espainiako gobernuak zerikusirik ez duela dioen bitartean. Argazkian musuko bat lehenengo planoan zintzilik eta lerroburuan musukoa barne espazio ia guztietatik desagertu da. Bertze lerroburu batzuetan, guztira 2.386 menpeko hil ziren 2021ean, eskaerari erantzun gabe. Gernika 85, bombardaketaren urteurrenean herriari gorazarre. Baita ere, Kiebek Errusiak Donbaseko ofentsiban bere operazioak tentuz egiten ari dituela baieztatu du. Gerraren, Covidaren eta inflazioaren ondorioz nazioarteko diru funtsak munduko hazkundea jeitsi du. Eta berrian ze berri. Lerroburu nagusian musuko aizpide, maskararen erabilera gaurtik salbuespen izango da hegoaldean. Espainiako gobernuak kendu egin du toki itxi denetan maskara jartzeko derrigortasuna. Lan munduan, enpresek baldintzen arabera arautzeko ere izango dute. Garraio publikoan eta osasun arloan derrigor jarraituko du. Argazki nagusian, Oriol Junqueras eta Carles Puigdemont atzo Bruselan eman zuten prentsaurrekoan. Eta letra handietan, Kataluniako talde espiatuek auzitara joko dute nazioartean. RC, JuntsPerCat, Omniumek eta ANZek Pegasus programaren erabilera argitzeko kereiak jarriko dituzte 5 herrialdetan. Pere Aragonesek Pedro Sánchezi ohartarazi dio espioitzak kalte egin diola negoziazioari. Bertze lerroburu batzuetan, munduko ekonomia ez da lehen eratuko 2026 arte, NDF eta munduko bankuaren arabera. Nazioarteko finantza erakundek okertu egin dituzte aurre ikuspenak, Ukrainako gerraren eraginez.
enplegua eta ekoizpena ez dira pandemia aurreko egoerara 4 urtetan gutxienez itzuliko. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratia, lerroburu nagusian maskara mintzagai, derrigorrezko musukorik ez aisialdian. Bertze lerroburu batean, Iruña Herriko Kontseilu Sozialistak okupatutako Gelbentzuko zinema hustu dute. Iruñeko Zentro Sozialista ezarri nahi izan du bertan antolakundeak, baina hori galarazi duen polizia jazarpena jasan dutela salatu dute. Gaur protesta eginen dute 7:00. Azkenik, aurrera egin nahi du Osasunak. Real Madrid ligako liderra iritsiko da gaur sadarrera. Eta Osasuna gogotsu dagoela nabarmendu zuen atzo, prentsaurrekoan Jagoba Arrasate entrenatzaileak. Eguraldia ikus dezagun. Gaur asteazkena eguraldiak ildo beretik jarraituko du eta euria izango dugu hizpide. Denean egingo du euria, zenbait lekutan barra-barra, batez ere ipar-ekialdean, bertan euria etengabe egin dezake. Goizaldean elurkota 1100 metro inguruan egongo da, baina egunak aurrera egin ala, igoz joango da eta 1300-1400 metro inguruan kokatuko da. Iparraizea nabarmen indartuko da, bolada oso gogorrekin kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Ostegunean atertzera egingo du. Eguna giro makurrarekin eta euritan hasiko dugu, batez ere goizaldean, eta goizean goiz eta Kantauri isurialdearen ekialdean egingo du euria. Baina, orduek aurrera egin ala, atertzera egingo du eta hodeiek gutxitzera egingo dute. Hala ere, gauean, hodeien hondar batzuk geratuko dira. Goizean goiz mendebaldeko haizea ibiliko da, gero aldatuz joango da eta egunaren amaieran hegoaldetik finkatuko da. Temperatura maksimoek gora egingo dute. Bueno, eta gaur goizean saioa Jerari dago gurekin, Aralarko kidea. Egunon, saioa. Egunon. Mil esker etortzeagatik. Bera psikologa da eta gaur Aralarko urteurrenaren harira, ludopatiaren gai interesgarri horreta solastuko gara. Saioa, nonbaitetik hasteko zer da Aralar eta zer da egiten duzuena elkarte honetan? Aralar sortu zen 1986an, beraz 26 urte ditugu. Eta sortu zen gehien bat, adikzio zuten pertsonen eta haien familien artean. Ez zutelako aurkitzen lekuren bat, hau honi irtenbidea emateko. Beraz ez da instituzio batek sortutako zerbait? Hori da, bai, elkarte txiki bat gara azkenean. Eta gutxinaka handitzen joan da, eta oraintxe badaukagu zorte hori 3 langile gaudela bertan. Begira, 3 langile. Eta erran bezala, 26 urte bete dituzue orain. Bai. Bada ibilbide luzea. Bai. Zer moduzko izan da saioa ibilbidea, pentsatzen dut hori erran bezala ez, txikitik hasi zineten, familiekin, eta gero joan da hartzen, gero eta zentralidade gehiago, kaso ere, gero eta gaitz larriagoa delako jendartean, ezakin nola ikusten duzu? Denetatik eduki dugu. Azkenean gutxinaka saiatu gara pixkat momentuko beharretara egokitzen. Hasieran esan bezala familiak ziren eta haien lan guzti eta nahi guztiarekin egiten zuten, eta orain profesionalekin egoera ezberdinak egon dira, adibidez 2011an online sartzea, bestetik perfil aldaketa oso handia, lehen baziren gehien bat 50 urteko gizona, denak igual buruan daukaguna, eta gaur egun pertsona gazteak dira. Eta bestetik baita ere saiatzen gara prebentzio asko egiten, hau ekiditeko. Nonbaitetik, sartzeko ludopatiaren gai honetan, ez dakit ludopatia, lehenik eta behin hobehasteko, zer da ludopatia, nola definitzen dugu gaitz bat da? Hori da, gaixotasun bat da, eta ausazko jokoi adikzioa. Azkenean baditugu, adikzioen artean sustantzekoak eta jokabidezkoak, eta hau jokabide barruan dago. Eta garrantzitsua da esatea baita ere, lehenago bazagoela inpultsoen kontrol galera bezala sailkatuta. Eta konturatu ziren beste adikzio batzuen ezaugarri oso antzekoak zituztela eta bertan sartu zuten.
Baina ez du ikusteko impultsoen kontrol... Baditu gauza asko, azkenean oldarkortasun hori impultsibitatea badago, baina adikzio barruan sartuta dago orain. Begira. Leheno, hain zuzen ere galdetzen izun, nik ez nekiela zehazki ludopatia nola definitzen den, eta kaso YouTube eta sare sozialetatik hurbil egon daiteken edo ez, eta zuk errandiazu, egiazki gauza ezberdinak direla ludopatia eta bertze teknologia hauei dagoen adikzioa, ez? Bai, azkenean edozein jokabide plazera sortzen duenak adikzio batean bilakatu daiteke. Eta bai daukala igual antzekotasun hori jokabidezko adikzio bat delako, baina funtsean ere ezaugarriak amankomunak dira. Adibidez, tolerantzia bat garatzen da, gorputzak gero eta bekeiago behar du. Frekuentzia handitzen da, ez da berdina behin egitea edo une oro behar izatea, Netflixean jokatzea, edo apostu bat egitea azkenean. Edo gaizki egon hori, jokabide hori ezin denean egin. Azkenean ezaugarri horiek komunean ditu. Hori badituzte antzekoak, eta gero diferentziak ere bai badituzte ez dela? Bai, azkenean ludopatiaren kasuan apostu bat behar dugu, eta apostu horren emaitza ez da gure esku egongo. Hausaren zati handi bat egongo. Gehien batzuetan bai eta 100%. Adibidez, txanpon makinetan bezala. Eta kontua da, hausa, zoria gizakio egiten zaigula nahiko adiktiboa? Bai, izugarri. Azkenean, ez dakigunean emaitza noiz aterako den, ikertua dago jokabide hori guztitan adiktiboena dela. Gure arreta eskatzen du, gelditzen gara pendiente, abertze gertatuko den. Eta horri gaitzen badizkigu mila soinu, kolore guzti horiek edo kirola pustuetan gaur egun asko nahasten da adibidez hausa eta habilitatea. Eta azkenean pertsonak bukatzen pentsatzen du bere esku dagoela. Gau oso nadenez, nire badakit honek irabaziko duela. Baina ez, zuk ez dakizu kirolari horrek zeo zer gertatuko zaion bidean eta hanka apurtuko duen, edo egun txar bat duen, edo zen gauza. Beraz, ludopatiak bere elementu definitorioetako bat ere bai da dirua jokatzen dela, edo hau ez da beharrezkoa? Bai, beharrezkoa da, bai. Dirua eta probabilitatea. Dirua eta probabilitatea. Ludopatia, gaur egun aitzen dugun gaitz hori da. Nik ez dakit hau gure jendarte modernoetako gaitz bat den, ez? Edo, historian zehar beti egon den zerbait den, ez dakit adibidez, Erroman existitzen zen ludopatia edo zerbait berria den bakarrik. Azkenean mundu mailako zeo zer da. Kontuan hartzen badugu, ludopatia badago soilkatuta OMS-en arabera, dela Organización Mundial de la Salud, nahaste bat bezala. Eta hau hasi zen 1982an. Hor ja diagnosi hori egin zen. Orduan aurretik ere bide luze badauka. Egia da, norabide asko aldatu duela, orain esan dugun hori perfil aldaketa jende gaztearena eta kirola pustuena, eta horri ere gaitu beharko zaio, esan duzun bezala, gaurko kulturan baditugu kirola postuak, pilota, erkirolak, loterian kriston nahia jokatzeko. Azkenean kriston bomba sortzen du horrek. Eta aipatu dugu, ez? Azkenean bere sekretuetako bat, hain erakargarria izateko edo hain adiktiboa izateko dela zoriaren elementu hori, baina ez da bakarrik hori, ez? Hori esplotatzen da, erran dugun bezala, mila soinurekin eta tragaperrak, seguraski ez, dire adibide edo simbolo handienak, gehienei ezaguna egiten zaiguna, galdetu nahi nizun, zer egiten du tragaperra bat hain erakargarria izatea, ez? Zeren, guk kanpotik ikusten badugu, agian diogu, katxarro hori, ez dakit, ez? Agian ez da bilar batetik hain diferentea, baina ez da ala kontu, ez da? Hori da, bai. Tragaperrasak jende gutxik daki, baina euneko unean zorizkoak dira. Eta orduan pentsatu dezakegu, eta zergaitik ditu hainbesteko botoi? Zergaitik, zertarako? Azkenean, kontrol ilusio hori handitzeko. Pentsarazteko pertsonak bere esku dagoela, baina programatuta daude eta probabilitate batean saria eman beharko dute eta beste guztietan ez. Orduan, pertsona jolasten hasten da eta dirua irabazten badu behin, pentsatzen du, nola ez dut berriro ere irabazeko? Eta hasten da askotan ere, konexio, zentzugabeko konexioak egiten momentuan. Kamiseta gorrian eraman, edo kasi irabazi dut, eske falta zitzaidan limoi bat eta ia,
edo makina beroa dago, la makina ez da kaliente hori askotan entzuten da. Azkenean, pentsatzen dugu, nik 50 aldiz txanpoi bat botatzen badut eta aterapetzen bazait aurpegia, nire buruan pentsatuko dut urrengoan ja gurutza tokatzen zaidala. Banekin berdina, baina 1.000.000 aldiz gehiago gertatzen da. Eta ja buruan baldin badukagu gainera dirua irabaziko dugula honekin, sartzen gara kriston bukle handian. Eta, karo, baditu horretaz gain, ez? Zoriaren kontu horretaz gain, eize gauza erakargarri gehiago noiz baita entzuna dut, adiez, soinua bera, ez? Soinua bera, ez? Txanpona horiek nola erortzen diren, seguraski ez da kasualidadea, ez? Eta hori garaipenaren soinua, kling, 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 erortzen dira txamponak, horrek bera bihurtzen du, ez? Errefortzatzen du adikzio guri. Eta argiak eta denak pentsatzen dut. Edo adibidez esan dudana lehen, limoi bategatik iaia irabazi dut. Hortan ere, soinu faltsuak agertzen dira. Irabazteko, zure buruari engainatzeko eta pentsatzeko ia irabazi duzula. Urrengoan ziur irabaziko duzula. Orduan ja sartzen zara, eta gainera, honez gain, aurretik zorrak baldin badituzu, nik lagun bati 50 euro eskatu badizkiot, mikrokredito bat eskatu badut. Orduan ja, pentsamendu horiek baditut, dirua behar dut, azkenean zure buruan modu bakarra hori da, nahiz eta okerrago sartzen zaren. Ostra, hori bai dela nahiko txokantea, zer normalki pentsatzen dugu, bueno, igual hortan arituko dena da dirua badolako eta botatzen alduela, ez, nola baitere hortan ematen alduelako dirua, baina, klaro, da garaipena hurbil dagoen sentsazio hori, ez, eta kurioso egiten zait, aipatu duzuna, akaso diru behar gehien baduen persona hurbiltzen da horrat? Baina diru behar gehiena duena, ludopatian sartu delako eta ja desesperazio fase batean delako. Ze ludopatia gara dezake eta guk elkartean ikusten dugu. Oso posizio onean, ekonomikoki, oso familia estrukturatua duen jendeak, oso lan egokia duenak, edozein pertsona bukatu dezake olako arazo batekin. Beraz, hori ere galdetu nahi nizun, ez dago perfil jakin bat guk normalki pentsatzen dugu, bueno, hortan ibiliko dire, ez, gure aurre iritziakin horretu, bueno, alkoholemiarekin arazoak dituztenak eta familia desestrukturatuetako jendea ibiliko da, baina ez da guztiz ala? Hori da, normalean hori pentsatzen dugu, baina guztiz kontrakoa da. Oso familia egituratuak, inoiz pentsatuko ez zenukeen pertsonak bukatzen dolako leku batean. Eta ludopatia detektatzea, ez dakit ze puntotaraino erresa den edo zaila, azkenean, bertze adikzio motak edo batzuk behintzat bisualagoak dira, ez? Drogaren adibidez, eta hor, seguraski guraso batek errango du, bueno, jode, bai, nire semea ari da drogak hartzen, ez? Eta hori ikusten duzu berehala. Karo, nik ez dakit ludopatiaren kasuan hain erresa den detektatzeko. Ludopatiaren kasuan adibidez, deitzen zaio ikustezinezko adikzioa. Ez delako antzematen. Esan duzun bezala, alkoholarekin edo drogekin bai ikusten dela, ikusten zaio pertsonari pixkat, jokoaren kasuan ez. Pertsona bat egon daiteke, eta gertatzen zaigu, 6 urtez jokatzen, dena galdu du, diru pilo bat, eta ondoko pertsonak ez dira konturatzen. Baita familiakin hitz egiten dugunean, familiek nahiko argi daukate ludopatia existitzen dela, eta arazo oso larria dela, baina gero nire seme-alabak ja ikusten dudanean, zer gertatzen ari zaiola, ez dut sekula pentsatzen, nire abanik horretan zer gertatuko zaio nire seme-alabari, ez dago sartuta ludopatia. Horregaitik prebentzio handia egiten dugu baita familiekin. Bintzat, buruan eduki dezaten hori ere gerta daitekeela. Karo, gainera, ez dirudi hain larria, ez? Zuk usten duzunean, drogarekin ematen du ari da sustantzia bat sartzen, ez? Eta orduan, ikusten da, aixe impactanteago da. Baina, ludopatiaren kasuan ikusten duzu agian mobilarekin edo, euro bat sartzen, eta ematen du aixe erresa guzteko, ez? Baina, seguraski ez da hain erresa guztea. Horregatik, hainbeste kostatzen zaigu eta lan asko egiten dugu kontzientzia hartzearen inguruan. Bai familiarekin, bai pertsonarekin. Esan duzun bezala, gizartean oso normalizatua dago. Kaletik zoaz eta kirolak gustu dituzu egiteko, tragaperras pilo bat tabernetan, salonde juego pilo bat, oso zaila da. Publizitatea kriston oldarkorra da zentzu horretan. Nik askotan esaten dut, zu kaletik zoaz eta ikusten baduzu, juega y gana, zara herritzen. Ikusiko bat zenu, metete un tiro y verás qué pasa. Denak horrela egingo genuke. Baina jokoaren inguruan ez dago kezka hori. Ez du estigma hori, ez? Oraingoz. Estigma badauka.
baina justo kontrakoa, jendeak ez dio beldur hori, ze oso alkoholaren oso Alkoholaren antzekoa. Bai. Erabat normalizatu eta aipatu duzuna, gainera orain nola aldatu den, ez? Gu beti pentsatzen dugu gizon zaharrak izango dela 50 urtekoak daudera kasinoan, baina gaur egun hori pixket perfila aldatu da, ez? Eta pentsatzen du teknologia berrien bitartez, haize hurbilagoa eta eskuragarriago dela, eta gazte handitz, ez? Ari dira sartzen hori, gazteetan dago arazoaren zati handi bat. Bai, araze puntutaraino, hasieran elkartean gehiengoa 50 urteko pertsonak ziren. Eta hasi ziren gazteak etortzen eta pentsatu genuen, igual, talde terapia espezifiko bat egin beharko dugu gaztentzako, identifikazio hori eta dena emateko. Eta denborarekin oraintxe bertan gehiengoa gaztea da eta heldu gutxi daude. Horrek ez du esan nahi heldua gutxitu direnik, baina gazteak pilo bat etorri dira. Eta esan duzun arira baita ere, presentziala asko handiagoa da online baino oraindik, baina kontuan hartzen baditugu 2015ko datuak gaur egun arte onlinea hirikoiztu egin da eta presentziala bikoiztu. Beraz, plano guztietan egin du goiti. Potentzialki gora doa modu guztietara. Bai, txil mafiak badu kanta errotxapean erraten duela, ez? Bai, entzuten da. Ahora casas de apuestas donde antes había zaren bilabesas edo erraten du. Claro, adibidez, apostu etxena hori boom bat egon da, ez? Azken aldietan edo, nire pertzepzioa hori da behintzat, sortu direla apostu etxe pila bat handik eta hemendik. Orain bai egin nahi dituztela, orain badago moratoria bat dela legea atera arte ezin direla berriak sortu. Azkenean ekidin nahi da ikastetxeetatik eta zaurgarriak diren pertsonengandik halako enpresak ez montatzea. Azkenean enpresa bat da, dirua lortu nahi dute. Claro. Zuk aipatzen zenuen, ez? Eta gero baditugu erabat normalizatuak. Hala ere pentsatzen dut, araudi jakin bat izango duela, ez? Apostu etxek, adinez nagusiak direnak sartu beharko dira, ez dakit holako araudiak badiren. Beharko lukete. Beharko lukete. Bai, datuak hartzen baditugu, jokatzeko hasierako adina 14,5 urtean dago gutxi gorabehera. Eta kontuan hartu behar dugu, adingabeek ezin dutela jokatu. Nola? Tabernetan edozein lekutan badaukagu txanpon makina bat edo kirola apustu egiteko beste makina kutxo bat. Ez dago hori mozteko ezer. Edo zugaten bazara kirola apustu egoitza batera, ez dago. Beharko luke, baina ez. Edo jarazo bat sortzen denean, mozteko era bada autoprohibizioa egitea. Dela, zuk zure burua debekatzen duzu halako lekutara joatea, eta horretarako inskripzio bat egiten duzu. Hori berez eginda, onlinean ezin duzu jokatu. Ondo dago, oso ondo. Baina presentziaki zer gertatzen da. Hori Nafarroa dauka konpetentzia, eta edozein lekutara sartu zaitezke, bingora ezek. Bingoan bai ikusten dela, ea autoprohibizioak badauden edo ez. Eta autoprohibizioaren horrek nola funtzionatzen du adibidez online egiten diren apostuetan? Zuga zaude prohibitua bezala, orduan ja ezin zara sartu. Blokeatzen zaizu web horri. Bai, baina karo, presentzialean ez da hori gertatzen. Eta presentzialean, berez beharko lukena da apostu etxeketa, ez? Nola baita sartzen den bakoitzari pasatzea errebisio eta ikustea alduen edo. Ez dela beste eskatzen. Ez adingabeak, ez arazoa daukaten pertsonak. Baina gaur egun ez da egiten. Orduan oso zaila da. Adikzio bat duen pertsonak hori egin eta alare edonon baldin badauka jokatzea. Claro. Noiz baitere entzuna dut, ere proposatu nahi zela, adibidez, apostu etxeak ezin direla egon, ez dakit den institutuetatik eta parkeetatik, ez dakit zenbat metrotara ez, behar duela, zirkunferentzia batetik egon. Gipuzkoan adibidez atera da duela gutxi. 150 metro. 150 metro. Bi pausa. Oraingoz horrela daude. Pozik gaudela alde batetik, pausoak ematen ari direlako, baina gehiagozkoak izan beharko liratezke. Edo behintzat, jokatu nahi baduzu, erabilizazu denei elektronikoa sartzea, eta hor ikus dadila ea jokatu dezakezun edo ez. Ze nik uste egin behar den, adibidez, Nafarroan, jokoaren azkeneko legea 2006koa da. 2022an gaude. Ara zenbat urte pasa diren eta zenbat aldaketa egon diren. Orain berri bat atera behar da, eta egin nahi duten gauza bat da, tabakoan bezala jartzea makinatxo hori pizteko,
tabernetan? Bai, eskatu behar duzula. Hori da, bai. Tabakoan zenbatetaraino ekiditzen du. Bai, baina bukatzen duzu lortzen. Eta ze izan beharko da, langilearen lana jendea maskarilekin egotea, jendeari botoiari ematea, 18 baino gehiago urte dituztela begiratzea. Ez dakit, nire ustez motz geratzen da horrekin. Hau, segurazki gai nahiko komplikatua da, pentsatzen dut, polemikoa. Zure uste saioa, tragaperrak ostatu batean egotea hori zentzugabea da, iduritzen zaizu hori debekatu beharko zela, etzela hola izan beharko. Esan duzun bezala oso gai zaila da, guk aralarretik ez dugu jolasa debekatu nahi. Guk lortu nahi duguna da erregulazio bat. Eta jokatu nahi baduzu jokatzea, baina jakin da ze arrisku dituen, eta beti ere ez baldin badukazu arazorik eta adingabea ez bazara. Orduan, gaur egun Nafarroak badauka boterea txanpoen makina guztiak ateratzeko. Hori jakin beharra dago baita ere. Gaur egun denak ateratzea oso zaila da. Orduan, bai eskatzen duguna da behintzat sartzeko aukera hori etetea. Edo behintzat ondo egitea, esan duguna, edo behatza bidez, hauek, huella horrekin, hori da, bai. Edo DNI elektroniko bat sartuz, edo badaude baita, sadarren duela gutxi jarri dituzte, sarbiderako, begietarako laser bat bezala, identifikatzeko. Holakoak egin daitezke. Horrek eskatzen duena da, aurretik pertsona horiek, adikzio duten personek, joan izatea, segurazki, aralarrera edo olako erakundeetara, eta autoprotekzio, erran duzun, irizpide horietan sartzea, hori da eskatzen duena. Ez dauka zertan aralera sartu behar, internetetik ere egin daiteke. Hori bai, edo zeinek egin dezake. Begira, hortxe. Saioa, galdetu nahi nizun orai, zuek egiten duzuen lanaz, jende andana bat, pentsatzen dut, hartu duzuela azken urte hauetan, ze puntotaraino erran dezakegu zuek egiten duzuen prozesua, ezagik terapia deitzen alden, efektiboa den jendeari laguntzen dio, jendeak uzten du, adikzioa, erregulatzen du? Adikzioak oso zailak dira, bai jokaren inguruan, bai alkohola, bai beste motatakoak. Baina, nik beti esaten diet talde terapietan, kriston zortea daukazue, ze kantzer batekin aldenduz gero adibidez, zu kantzer bat badaukazu medikazio hartzea, baina ez dago zure esku. Kasu honetan, zuk daukazu aukera hori aldatzeko eta beste bizi moda bat sortzeko. Orduan, pertsonak ez badu nahi, ez du ezertarako hori. Naiz eta familia etorri, naiz eta lagunak etorri eta naiz eta kriston babesa eduki. Pertsonak benetan nahi badu, ateratzen da. Eta bizi normal bat eduki dezake. Eta edukitzen du. Egin behar duen gauza bakarra, ez jokatzea da. Pentsatzen dut, agian aurre iritzi bat da, erreixagoa da hau adikzioaren, ludopatiaren kasuan, bertze adikzioen kasuan baino, erran dute, agian drogak uzten zailagoak dira ludopatia baino, edo ez da hala? Enintzateke hortan sartuko pixkat denetatik dagoela. Badago jendea, igual bi adikzioetan egon dena, eta esan duena niretzako, porroak oso azkar utzen dituen, baina honekin eskezin dut. Edo kokaina berehala utzi nuen, depende, azkenean. Oso zaila da esaten hori. Eta honek guztiak, ez dugu orain arte solastu, ezagit pentsatzen dut, ondorio larriak izaten dituela pertsonengan, ez? Segurazki ekonomikoa da pentsatzen dugun lehenengo gauza, baina baita ere, ez? Bere inguru eta harreman sozial guztiak zailduko ditu, apurtuko ditu, desestrukturatuko ditu, ez? Nola, zein izaten dire ludopatia duten pertsonen ondorio nagusiak, arazo nagusiak? Esan duzun bezala, normalean ekonomikoagatik ateratzen da biztan arazo hau. Normalean, familietako batek belarritik hartzen du pertsona eta aralarrera. Ala, tori, ara zer gertatu den, orain txenteratu naiz, 2 urte zeraman jokatzen eta ez nekien ezer. Ekonomikoaz gain, emozionalak izugarriak dira. Azkenean, jokoaren menpe zaude uneoro. Irabazten baduzu, kriston euforia bestela, da montaña rusa konstante bat. Erlazio familiarrak, lagunak, pilo bat, apurtzen dira. Ja adikzio badagoenean, gainera pertsona joaten da gutxinaka isolatzen. Eta oso gogorra izaten da.
batzutan, normalean ez, normalean lana ez da uzten, baina badaude kasuak baietz, lanak ere uzten direla. Orduan, eske denetatik, bizitza erabat izorratu dezake. Normalizatzen da, gainera ezkutuan eramaten den zerbait, edo ez dakit, bai, erran duzu ez, adikzio nahiko invisibilizatuak dire, gaur egun gainera oso sutila ez, mobilarekin, bera, gauza nahiko harrigarria da ez, horrek zer sortu duen, gaur egun jekitzen antzara goizeko lauetan nahi baduzu, eta gastatu dezakezu dirua eta egon adikzio horretan ez. Bai, eta ezaugarri guzti hauek egin dute, lehen pertsona bat jolasten hasten zenetik, adikzioa sortzen zuen arte, gutxi gora bera, 6-7 urte pasatzen ziren. Gaur egun, urte batean adikzioa sor dezakezu. Bazkenean esan duzuna, ez da berdina, ni esnatzen banaiz eta txaldeko 5 arte itxaron behar badut taberna irikitzeko, edo goizeko 3 esnatu ez dut alalorik egin eta hasten banaiz mugikorrarekin. Aipatu duzu urte baten ondoren gaur egun sortzen dela adikzioa, hau zabarazki galdera zaila da, baina zein da muga, ez? Zer da joko erranen dugu sanoa, ala deitua daiteke, edo joko kontrolatua, eta noiz da zerbait adikzioa eta arazo bat? Azkenean beti prozesu bat izaten da. Hasieran beti erabilera bat dago, normalean lagunekin, zure helburua ongi pasatzea da, uzteak ez dizu ezer eragiten, eta ondo zaude. Alkoholaren kasuan bezala. Larun bateanik ardo bat edaten badut, eta gero utzi eta ez bazaitu ezer gertatzen, ondo. Hurrengo pausua, abusu bat dagoenean. Bai hasten naiz, alderdi txarroiak antzematen, badibidez, diru gabe hasten naizela geratzen, edo lagunei dirua eskatzen diet, edo egun guztian abilela jokoan pentsatzen, edo lagunekin irten baino, nahiago dut etxean geratu apustuak egiteko. Hasten naiz, ez ditut, irizpide guztiak betetzen, baina batzuk bai. Eta adikzio bat dagoenean, nire bizitza erabat egokitzen dut jolastera. Eta denaren gainetik jokatzea dago. Nire egiten zaidana ikaragarriena da, erreixa da pentsatzea, baina pertsona hauek, ez dakit ez, bazuten predisposizioa edo, ez dakit ez, ziren pertsona nahiko nagiak eta alferrak eta arron erreixak horretarako ez, baina seguraski denak garain handi batean ez, zaurgarriak eta vulnerableak eta propensoak horrako zerbaitean erortzera, ez da? Eta jende asko badaukagu oso langila dena, esaten digutena, 18 urtetatik daramat jokatzen, 40 urte ditut eta ez daukat zentimorik ere. Eta daramat lanean, baina 24 orduz. Hori da gehien kostatzen dena, azkenean pentsatzen dugu niri ez zaidala gertatuko hori. Hori besteen gauza dela edo gaizki dagoen norbaitena, baina niri ez. Gero, abuntizetan ez dakit tabakorekin pasatzen da erraten dutela, baina eske ez dut nahi utzi. Ez dakit ere jokoan pasatzen den esaldi hori ez, baina ni kontrolatzen dut eta ez dut utzi nahi. Hasieran bai. Azkenean faseak daude, eta ez zara konturatzen. Eta gehien lantzen duguna hori da, kontzientzia hori sortzea. Pertsona, gainera, nik ikusten badut, nire kuadriako guztiak jolasean daudela, eta nik ez dudala jolastu, zergaitik ez. Egon naiz aralarren, 2 urtez egon naiz, eta orain ez du gehiago jolastu behar? Ez betiko da. Tabakoa bezala. Nik tabakoa utzi dut, eta niri 2 zigarra ematen badizkidazu, erretzaile egingo naiz berriz. Hor dago, gelditzen da beti potentzialean, ez? Sortzen duelako, gorputzak berak sortzen duelako ez, eta pentsatut buruan, bertze patroi batzuk ez, eta berehala hartzen du berriz hori. Saioa, bukatzeko galdetu nahi nizun, seguraski hemen, egongo dira ikusten gazteak, ez dakite olako arazoak dituzten, baina hurbil egoten aldirenak, zer errango zenien, nolabait ere, beren buruak zaintzeko, prebenitzeko, eta olako zerbaitean ez erortzeko. Azkenean, esan duguna ez gaude jokoa debekatzen ari, baina ikusten badugu halako gaizki egon sortzen ari digula, bai familiarki edo ekonomikoki edo lagunekin edo emozionalki laguntza eskatu. Lagunen bati, aralera etorri edo nahi duzuena. Eta kontuan hartu beti, hauen atzean enpresa daudela, eta dirua hortik ez dela etorriko. Dirua ez dela magikoa eta ez da zuhaitz batetik erortzen. Esfortzu bat behar da. Hortzen saioa Jereriren hitzak Aralarko kidea, mil esker gaur goizean gurekin egoteagatik eta ludopatiaz hitz hauek eta hausnarketa hauek gurekin partekatzeagatik. Zuei.
Ikus ditzagun udalerrietako berriak. Eguesibarrekin hasiko gara. Eguesibarko udalak animaliak edukitzeak dakarren erantzukizunari buruzko kanpaina bat abiatu du. Zure txakurra, zure erantzukizuna lelopean, Eguesibarko udalak maskotak eta zehazkiago, txakurrak edukitzeak dakarren erantzukizunari buruzko informazio kanpaina hasiko du. Asteazken honetan, apirilak 20. Elkanoko sareak berritzeko obren lehenengo fasea amaituta. Eguesibarko alkate Amaia Larraia eta Iruñerriko mankomunitateko lehendakari David Kampion eremua bisitatzen izan dira gaur goizean. Sareen berrikuntza hau IEM-ren sareak berritzeko planaren barnean dago eta helburu nagusiak izan ditu fibrozementuzko hodiak ordeztu eta burdin urtu nodularrezko hodiak jartzea eta hoditeria unitarioak kentzea, fekalak gehi euri uretarekoak, hodi bereziak jartzeko. Azkenik, San Pedro Martiriaren erromeria izanen da apirilaren 24an, 11 eta laurdenetik 3etara jarduera ezberdinekin. Eta Iruñara pasako gara orain. Hiriko 5 auzotan negozio, gazte eta ausartak estreinatuko dira aurten. Udalak 60.000 euroko laguntzen lehen zatia ordaindu du, gazte ekintzaileentzat. Logopedia zerbitzuetatik eta etxez etxeko laguntza zerbitzuetatik, okindegi batera, abokatu bulegu batera edo mugikorrak saldu eta konpontzeko denda batera, 7 negozio berri estreinatuko ditu hiriak 2022an. Duela 2 hamarkada ekintzaile gazteentzako diru laguntzen bidez, Iruñeko udalak ekintzaileen arloan hasten direnen ideiak eta proiektuak babesten ditu. Iruñeko udalak maiatzean eta ekainean ostegun eta ostiral oziosoetako jarduerak programatuko ditu berriro 75 urtetatik gorakoentzat. Gaur asteazkena hasiko dira izen ematen datozen 2 hilabetetako 16 proposamenetarako. Interesa dutenek 010 telefono bidez eman dezakete izena eta jarduerak 2,5 euroko prezioa dute bakarrik. Izen emateak deiaren urrenkeraren arabera izango dira. Udalak diru laguntzak deitu ditu hiriko kirol erakundeentzat, izaera ez profesionaleko elitezko lehiaketa nazionaletan parte hartzeagatik. Maiatzaren 12an amaituko da. Iruñeko kirol erakunde 2021-22 denboraldian maila absolutuan eliteko lehiaketa ofizial ez profesionaletan parte hartzeagatiko laguntzen deialdian parte hartzeko epea. Deialdiek 426.000 euroko aurrekontuari eutsiko dio. Iaz 20 kirol modalitateko 56 taldek jaso zituzten laguntza horiek. Bejon deizuela, mil esker hor egoteagatik eta bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.